Lan kontratua bi alderen arteko hitzarmena da. Batean langilea dago, bestean enpresa burua. Langilearen betekizunak besteak beste hauexek dira. Lan egitea, segurtasun arauak betetzea, garbitasun arauak zaintzea eta lanaren emaitza ematea. Enpresa buruarenak hauexek. Lanaren emaitzak jasotzea, nola ekoiztu erabakitzea, soldata ordaintzea eta zigorrak jartzea. Langile izateko adinez nagusia izan behar da edo gazteagoa izan ezkero gurasoen onespena izatea. Enpresa buru izateko ez da baldintzarik aurre ikusten. Lan kontratuak balioa izateko bi aldeen onespena izan behar du. Soldata kalkulatzeko alde batetik sortzapenak batuko ditugu. Oinarrizko soldata, antzinatasuna, aparteko pagak, obariak eta hitzarmen kolektiboan sinatutakoak. Bestetik kendurak batuko ditugu. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga, gizarte segurantzari eman beharrekoa, eta langabeziari eta lanbide eziketari aurre egiteko kentzen dena. Bi batuketak egin eta gero, sortzapenei kendurak kenduko dizkiegu eta kenketaren emaitza izango da eskuratzeko likidoa. Patrikarako sosak alegia. langileak kaleratzea modu desegokian ala modu egokian egin daiteke. Kaleratzea desegokia izango da, baldin eta enpresa buruak ezpaditu bere arrazoiak frogatzen. Horrela gertatzen denean, enpresa buruak langilea berriro hartu beharko du edo kalteak ordaindu beharko dizkio. kaleratzea egokia izango da baldin eta enpresa buruak bere arrazoiak frogatzen baditu. Kasu horretan, langilea kalean geldituko da, kalte ordainekiko eskubiderik gabe. Hauxe izan da dena gaurkoz. Orain badakizue langile bat kontratatzerakoan zenbat gauza izan behar diran kontuan.